Nik material manipulagarria aurkeztu ordez, aurkeztuko izkizuet pare bat proposamen eduki digitalak direnak. Lehenengoa dago Educa Plus orrialdean, eta proposamen honetan ikasleek beharko dituzte kontatu puntotxoak, eta gero kontatutako kopuru hori zenbaki bidez adierazi. Orduan, jolasten hasi baino lehen, hainbat aukeraketa egiteko eskatzen digu. Lehenengoa da, aukeratu behar dugula puntotxoak zenbatnaka multzokatuak agertzean nahi dugun. Orduan, adibidez, emango diogu binaka nahi dugula, eta gero jolas modalitatea ere aukeratu dezakegu. Lehenengo modalitatean, ikasleek neurtuko dituzte asmatutakoak eta gaizki egindakoak, eta 10 asmatutakoan jolasa bukatu egiten da. Eta bigarrenean neurtuko dena da denbora, eta denbora horren baitan asmatutakoak. Orduan, lehenengo modalitateari ematen baldin badiogu, hemen txasten da jolasa, hemen daude puntotxoak, zenbatu egin behar ditugu, zenbat dauden, 12 daudela zenbatzen ditugunean, 12 zenbakiaren gainean klik egin behar du. Asmatutakoak hemen agertzen dira, eta kale egiten baldin badugu, adibidez berriz emango bagenio, hemen ere neurtu egiten digu, baina asmatu arte ez du hurrengo kopurura salto egingo. Horixe da lehenengo proposamena, eta bigarren proposamenean, PET simulazio horriaren baitan dago nontan, aukera ematen digu jolasteaz aparte, laborategi antzeko batean tresna esploratzeko. Orduan hemen, lehenengo laborategian izan daiteke batetik 10erako zenbakiak esploratzeko aukera ematen digu, eta bigarrenengoan 20 arte. Orduan, interesgarria da, kontzeptua barneratzeko ikasleak hontan trebatzea jolasten hasi baino lehen. Lehenengo honetan, lehenengoak eta bigarrenak berdin funtzionatzen dute. Orduan, karratu larroxean gehitu ditzazkegu banaka zenbakiak, karratu urdinean gehituko diren bitartean kopuruak, ez? Orduan, beste bateko bat gehitzen baldin badiogu, hemen ja bi txakur daude, eta horrela 10 arte ematen digu aukera. Eta gero ere interesgarria da hemen goian gehitutako kopurua guztira adierazten digula, bai zenbakiz, bai hitzez, eta 10eko taulatxoan antolatuta. Beraz, hau arbela digitalean trasteatzeko ere interesgarria izan daiteke. Hemen azpian dago barra, eta orduan hemen aukera dugu 10eko esploratzeko, 20koa, berdin funtzionatzen duela, edo jolasteko. Jolasean bi aukera desberdin daude, laranja eta morea, eta gero zailtasun mailak ere bi bereizten ditu. Lehenengo zailtasun mailan izango dira, kasu honetan batetik 10era zenbatzeko proposamenak, orduan hemen zenbatu egiten ditu ikasleak zenbat kasu honetan puntotxo dauden, eta zenbakiaren gainean egin beharko luke klik. Eta horrela, ariketa ezberdinak. Orain, puntotxoak izan beharrean objektuak dira, baina proposamena berdina da. Esan bezala, lehenengo maila erreixa litzake 10 arte eta bigarrena 20 arte. Beko proposamenean urdinean, agertu egiten da kopuru bat, eta ikasleak behar du zenbatu, eta gero zenbakiarekin elkartu. Agertu eta desagertu egiten da, eta denborarik izan ez balute zenbatzeko, berriz agertzeko aukera dago, baina formato berean agertu eta desagertu. Mailarik errexena litzake batetik 5era, eta morearen mailarik zailena litzake 6tik 10era, baina proposamen berdinari eutxita. Hemen denbora gutxirekin eta beste kontatu behar denean, zailagoa litzake, baina hortan datza jolas honek, eta horixe da nire proposamena.